Bueno, iketza, urtero hemen Montoian jaiei hasiera emoteko txapliguak botatzen? Bai, ja urte pilo bat. Zenbat urte, zaparrutatik. Nostik hasten zari hau prestatzen? Zelan prestatzen? Txapliguak bere lekuan ipintzen, hemen jente asko egoten da eta arriskutsua behizen leike, ez? Gu generalmente goizeko 10etan hasten gara gure 10 egin. Eta gero, meketeristan, ingeruen, umiek bajatzen dira handik, eta eskerreko partetik, umiek eurton ja meketeristan ja sarratu da bidie, biterrestartino bidie sarratute dau, eta gu bitxe lagun itxaien geruen hasten gara, txapliguak ipintzen, da, prestatzen, izan maz. Ikusten zaitu hau jantzitxe goitxi bera isorretar, Isorretar, ero, beti, arkondara zuiz eta prakamoan eskuek izin dizelako tradizinu moduen, ero, lehen bentzet. Oin, jente batzu ipintzen dago beren kamiseta rebindikatibuek eta baina, batzu bentzet unio jaitzen jo, lehenko erara. Jaizek hasi baino ez dien, gaur ondino zer itxaroten dozue? Gaur? Bebaldi hona. Zer itxaroten du? Azken baten goiz hau pizka luzetxu izaten da. Juten gara, ultzaineroekin taberna, dana taberna guztiak biziteten dugu, eta berdira arteño, azkenien burkadi etxera, baina, arrestireko ostabe, pizkatxo bat deskantu ezkero, donin atxerako ja ostabe prestatzen gara. Jaiegun asko gelditzen die, zer nabarmenduko zeunke ekitaldi guztizetatik? Guretzako importantiena da, izeten da, hasikerie, gero doninatxa eta dantza izek. Importantienak. Gero horti barruen, badauz, beste ekitaldi pilo batzuk, ja jaie, generalmente bizeten da, doninatxa altzetan dugu, hortuko landarakin da urtien emondezenak, eta, sin maz, doninatxa eta dantza izek. Oso ondo pasa borduen. Eskerrik asko zuri.